sagarra postrerako bakarrik kozinatzen dezute, edo jaten dezute? Ba guk gaur sagar zukuarekin kozinatu behar dugu. Txerriburua, barazkiak sagar ikutxuarekin eta patata purea sagarrarekin baita ere. Etorri, sartuzka atzian. Ongi etorri danoi, ezkaratzean saio berri ontara. Gaurkoan kozinatzera, Jon Andoni Aspen. Alaxe da, bai. Kaixo? Zorioneko zu. Zu ezautzea, tio. Bai. Aramaxotik etorri da, sagarzalien elkarteko kidetako bat. Bai, Esango dugu, bai, ezta? Ondo esana. Hori da. Bueno, gaurkoan, zuk guri zehose ekarri guzu. Bai, han bertako zagarrakin egindako zuku hori. Zoragarri, Bueno, gero kusku dugu. Errezetan aprobetxatuko dugu eta baita ere sagarrak erabiliko ditugu. Eta gaurko errezetan egingo duguna da txerriburua barazki batzukin salteatu eta ondoan jarriko diogu patata eta sagar pure bat. Zer iruditzen zaizu? Primeran. Bai, ez? Bai. Bueno, eta zuk kozinatzezu Bueno, aleginduko gara. eta hau galdera beti dana itxeiet, harrikoa itxaldezu? Noski. Noski! Me encanta. Hola, bai, noski! Noski, eta gainera badakizu lehen Aramoi ondoan zegoen arrasate eta hor olako katxarro batzu zeuden ontzie garbitzekoak. Altzeren? Bai, Bai, orain ja itxi zuten Fagor eta ja garbigailuak ez daude. Baina, bueno, zeuden. Gu Bai, orain- harriko egiten bakiu, katxarruakin o katxarro gabe, Bai. konfidantzazko jendea gea, eta ezkatzean, sartu barko gea. Hor Oso guai, ondo. demostra, no marda? Ondo. Hala, Venga, guazen bako, prest. zinatzea. Bueno, Jon Andoni, ni haragita arduratuko naiz, zuk mesedez barazkik moztuko izkiazu? Bai, primero. Aldezun finena, gero hemen, hola, goxo gehatzeko, eta, bai? Oso ondo. Oso Venga, ondo. Venga, guazen lanea, ordun. Txerriburue, bakizu ze pasatzean, gaur egun jendea ohitu daba sagarra azala gabe jatea. Ba, grasa gabe jan nahi due baita ere. Bai. Bai, hoi esaten due. Ta nahi kriston pena emate dit. Porque sagarran azalak, kriston zapore dauka, ez da? Bai. Eta txerrian grasak ere bai. Así que mesedez utzi gantza, eta ikasi kozinatzen gantzakin, ez dala ezer pasatzen, ezta? Pues, Ez. Zuek, Aramaxon, sagardozalen elkartia intzen utenen, nolatan izan zan hori? bueno. Egi da Aramaxon, zatela, bueno, ez dakit, ni eske naiz jun, ja, esango etemen, ja, kamara horren, enaiz jun Aramaioa. Baino, bazeate hola auzo pila, ez da? Auzo pila bat. Bai, hori da. Batzuk kantaurira bidaltzen dute bere ura eta beste batzuk mediterraneora. Begiratu, Baina, serioan? bi bailara gara. Bai? Bai. Ah, claro, eske horrek ematen zuen alako zea bat, ez da? Alako zer bat. Bai, Da, bai. nola, begiratu, betidanik baserri bakoitzak bere egia esateko dana zeukaten sagardoi bat. Bai, hala izaten zan. Eta gero, denporarekin ere, sagardoi aukitzearaz aparte, landa eskina guztietan ere, jentea joate zenean azokara edo zera, Bai. ekartzen zuen landarara batero beste, eta orduan, Bai. Antxe jarri, eta zelai guztiak, sagarrondoz beteta. sagarrondoz beteta. Claro, bai. Danak, klase ezberdinetakoak, eta horregatik orain galdetzen digutenean, ze espezie erabiltzen dugun eta ze klase eta hori, danetako. Danetakoa eta tokatzen dana, ezta? Tokatzen dana. Guk ez diogu inorri diferentzia egiten, guk dana erabiltzen dugu. Guk ere. Hoixe ba. Guk ere. Zer gertatzen zen? Urtea bukatzen zenean, udazkenea etortzen zenean, sagarroiek, imaginatu, zu zenituela izugarrizko sagar pila, Bai. eta sagarroiek batez ere
zer egiten zen urtean zehar, bukaeran, Bai, ba, ganbaran, lasto gainean, bai, antxe gorde, sartu, gorde, eta poliki-poliki joaten jan. hori da. Bi jan eta 10 usteldu. Bai, hola izaten da, bai. Gutxi gora bera. Bai, gutxi gora bera. Eta azkenean, ba, zagarroiek urteetan, ba, Bueno, apresioa galtzen ero Ba. ziren, eta zera. Bai, Eta, ba hori, zerbait egin behar zen zagarroiekin, eta orain dela 25 bat ero 20 bat urte, ba, zehazmeak ezin dizutezan orain zer, erabaki genuen elkarte bat egitea. aha, bale. Ba, elkartu ginen ordurako Gipuzkoako beste herri baten ja egiten zuten olako zerbait, Bai. eta ara joan ginen, eta ikusi genuen beraiek zuku egiten zutela. Zerainen, ez da? Ez, Ez, ai, pintzu dezan horrentzu. bueno, igual da, Bueno, baina, orduan, Eta, antze ikusiten duten, ikusi- beste balio bat ematen ziotela ikusi zagarra. genuen zagarra, bari, egiten zutela zukua, Bai, eta zuku hori pasteurizatu egiten zutela, bai, eta zagar horrek urteetarako balio zuela. Hori da, ezta? Behin ontziratuta gero, claro. Ba, zago- Bakteriak hor estabilizauta eta zuk ja hori Hori da. urteetarako bazen duen. orduan, ba, hori, izugarrizko, ikusi genuen izugarrizko Ventaja. balorioa, Bai. balorea zuela, eta aprobetxamentua zagar horrek, eta, Claro, bai. eta erabaki genuen, ba, elkartu ginen, garai hartan begiratu, 40 baserri elkartu ginen hori aurrera Aramaiokoak. Aramaiokoak. Josu, badia baserri pila, Bai, egin genuen elkarte bat, Bai, elkartea esen baserrika zen, hau da, zu ezinen esen Jon Andoni Azpe bazkidea, baizik eta zen Baserria zen. Baserria izena, Ara, ze eta ondo. holako ezabatzu lotu genituen, ez? Bai, hori garrantzitsua izaten da. balore simboliko garrantzitsua zuen horrek, Bai. Baserria mantentzea, eta bueno, eta komunidade hori ere lantzea ez da. hori da. Azkenean banakako batek egin ezin duena, ba, bere sendi guzti horrek ez, atzetikan bultzada hori garrantzitsua izaten da. Ba, hori da egin genuena. Hori da. Hasieran Ze ona, hasieran hasi ginen lokal txiki batean udalak utzi ziguna, Bai, baina, bueno, ikusi genuen txiki geratzen zigula, eta kasualidadez, gero, ba, laguntza batzuk lortu zituen Bai. udalak eta barre, eta ja lokal potente bat, Majo bat, aurkitu eta genuen, eske- majo bat, 40 baserrik lortuko luketen sagarpila urte hartan, hasierako urtean, izugarrizko kilo pila egin genituen, urte izugarrizko ona izan zen zagarran Urte ordu. honak izan zen, eta zera, zegoen esan ez Puri, puri. nobedadearen bila eta guzti hori, Hombre, eta bai. da horrela sortu genuen gure Aramaioko zagar elkartea. Bueno. Ase deitutakoa. Haze, claro, eske horrela die gauzak, ezta? Bota hori ere onera. Bueno, guk ere horrela egia errezetakin aurrea, ikusten dezue, ez dauka misterio handirik. Egin duguna da, txerriburua lehenengo pixka bat bixi-bixi markatu, eta orain barazkiak egingo duguna da erregosi, eta biguntzeko lagunduko diogu sagartzuko pitxin batekin. Oso ondo. Eta horrek egingo ditu gozatu eta bigundu baita ere. Nik igual beste piperra, bueno, hau xertuko, eta aurre egingo dugu honekin. Eta zuek Andoni, hor lortu dezutena da, bueno, tolare antzeko, tolarea ez, baina, Ba. tolarea da. Bai. Vale. Daukagu tolare hidroliko bat, Bai, sartzen dena bertan aldiro 600-etik 800 kilor arte, bai, eta hortik sortzen dugun zukuarekin, ba gero bakoitzak erabakitzen du zer egin zuku horekin. bale, Asko eta asko izaten dira zukua egiteko, bai, bai gero bakoitzak erabakitzen du zuku horrekin zagardoa ere batzuk Bai. egiten dugu. eta batzuk ere saldu egingo dute, sagartzuko hori. Normalean guk egiten dugun produktua izaten da norberandako Norberandako. edo ingurukoendako. Bale, Saldu ez da komerzializazio batzuk- ez. helburua behintzet. Helburua ez da. Badago herrian ekonomato bat, Bai. adibidez, Oso importantia. eta ekonomato horretan hainbat sortzaileek eta eramaten dute horra bere zukua eta Claro, eta han bertan egongo da eskuragarri bertakoentzako.
eskuragarri bertakoen dako, nahi duten guztien dako. Ara, bale. Baina, bueno, berez ez da helburua Azken saltzea, finean, baizik eta ez da komertzializazio linea bat, baizik eta aprobetxamentu linea bat izango litzateke. hasierako helburua hori izan zen, Claro. aprobetxatzea galtzen ziren sagar guzti horiek, eta Bai. da gero, bueno, batzuk, hasieran bazkide izan ziren batzuk, bai jarraitu dutela bideo hori Bai. komerziala eta saltzen Hombre, dutena, eta karo, bar. azken finean Baina, zuk bai. aukera balin badaukazu, zure etxeko sagarra zukutu eta hori pasteurizatuta, hori ere salmentarako oso produktu erakargarria izan daiteke. Bai, Bai. Bueno, Molatxe. eta zuek, Aramaion, karo, egiten dezute hori sagarrarekin, baino baserri pilo bat zareten momentuan, hor beste mugimendu batzuk ere badauzkazute. Herri, nik entzun dut baserri berri adibidez proiektua badezutela baita ere martxan. Bai, Kontatu bueno. guzu bizkat hori. Bueno, hor gu daukagun, az elkarte horretan gu daukagun Katza paso bilazu eta zukua. txoko horretan Bai? aukera daukate baita ere beste nahi duten baserritar guztiek beraien sagarra hor egiteko beraien nahi dutena, sagarra, zukua. Bai? Zukua batez ere, gero. Bai. Orduan, alde batetik hori, hau da, guk daukagun zerbitzu hori edo lokal hori, Bai? zabala da. Hau da, Bai. guretzat bada, baina, bueno, zabali dago baserritar eto sagarzale guztientzat. Ados, bai. Hori da. Da gero, esan dezakegun, urtean zehar, hor badaude Aramaion bi edo 3 gauza, holan zerak urtean zehar, guk, hor sentitzen garen aparte. Bata aipatu dizudan ekonomato horretan, Bai. hor nahi duten produktoreek hor usten dituzte beraien produktuak. Bai, Izan zukua, hori da. Edo barazkia. bai, ari naizenez, edo izan sagardoa, Bai? zen daiteke baita ere ospina, Baita ere. baina, bueno, Hemen asko erabiltzen dugu, bai? hori alde batetik, Aha. gero udaberri inguruan maiatzean uste dut egiten da zera loreberri eguna, eta hori polita. azoka bat izaten da. azken Herrian finean. bertan egiten da azoko hori? Bai, azoka bat egiten da Ederki. bertako produktua, eta bueno, Bai. kanpotik ekarritako produktuak ere, Hori da. eta gero horretaz aparte baita ere importantea, Bai? guk sortu genuenean Aramaioko Sagardo elkartea, Bai? hasi ginen sagardo eguna egiten. Ara, ze ona. Sagardo eguna egiten. Claro, eske pasatu jazu sagartzukua baita ere. Sagardo aurretik zukua, eta guk zukua botako diogu. Sagardo ere bota halko genioke hemen, Bai. Azkenean, barazkiak pixka bat biguntzeko eta gozatzeko erabiliko dugu. Holaxe, hau gero gukeango dugu. Erto. Hortarako ekarri digu. Eta sagardo eguna montatu zenuten. Sagardo eguna montatu Bai, genuen. Bai. Egia da, baserri askotan guk elkartea sortu aurretik ere sagardoa egiten zutena. Bakotxa Bale, bere erara eta ados. guzti hori. Eta gainera, gure ignorantzia guztiekin, Aha. eguna izan zen, aprobetxate genuen Arabako zaindariaren eguna, San Prudentzia Aha, eguna, bai. apirilaren 28a, Aha, eta bai. elkartu ginen, uste dut, 14 baserriko sagardoak eskaini genituen garai hartan. Oso ondo. Eta hori apirilean. Apirilean. Claro, apirilean. Baina, egia esango dizut, Bai, kontatu idazu, bai. frakaso samarra izan zen. Bai, claro. Gipuzkoan esaten digutenean San Sebastianetan sagardoak heldu daudela eta gure sagardo guztiak oraindik Claro. heldu gabe zeuden. Araban beste klima badaukazute. Hori da. Ezta, claro, eske hori da izaten da. Eta gaur egun, irailean egiten dugu eta asko zaude. darrakazta oso. Totala gainera, hori da. Baina, bueno, ikesi genuen. Bueno, baina orduan ondo zaudete, porque udaberrian daukazute loreberri, ez? Garai hartan ez zegoen loreberri. Bueno, pero baina orain bai. Orduan ja, udaberrian loreberri jarri dezute, eta gero, udazkenean, Bai, sagardo eguna. exacto. Oso ondo, Aramaiora juteko bi aitzaki bikain dauzkagu. Bai, Ni bitara jomarko naiz, guain artekoa pixkat rekuperatzeko. Oso ondo. Bueno, gu hemen ja bagoaz martxan, gure txerriburua jarri dugu, hemen piparra eta porrua daukagu sagartzukoarekin goxatzen, eta bitartean prestatu behar duguna da sagar eta patata purea. Oso ondo. Pasa sagarrak, ze karo, ni telebistan badakizu, hau dena prestatu inbar dala,
zuen lehenengo urteko sagardo eguneko frakaso ezin dugu euki, eta guk patata aldez aurretik egosi egin dugu, bai? Oso ondo. Orduan guk purea supererriz prestatuko dugu, baina sagarra zuritu mar dugu. Ondo? Zurituko dugu edo ez, Andoni, zeingo Ba, dugu? Bai, zurituko dugu. Purea goxoa gelditzeko, Orduan, egingo duguna da hau ere moztu eta gero zartakiti pasatuko dugu. Bueno, eta zuen artean topagune izango da baita ere eraldaketa zentru hori, ezta? Ze azkenen baserriz jositako ingurune baten ekonomatoan juntatuko zeate, baina topagunea izango da baita ere eraldaketa zentrua. Gertatzen da topagune zentro hori edo zero hori sagar-zukua egiteko garaia oso egun gutxitan izaten dela. Bai, oso azkar egin beharreko gauza izaten da. Irailaren bigarren astetik, beste hilabete inguruan edo topagune izan beharko luke. Bai. Baina bakoitza daukenez bere eguna eta hori, Bueno. Han ez gara ikusten jente gehiagin. Etzeate gehiagin topatzen orduan, etzeate elkartzen gehiagin. Han bentsatez. Sagardoguna orduan hortarako daukazute. Sagardoguna hortarako daukagu. Ados. Aste honetan bertan daukagu urteko bilera orokorra, taldearena, eta hor topaguna izaten da, eta hor erabakitzen ditugu. Gauza desente. Erabaki behar diren gauza. Hombre, egia da, elkarteetan mugitzeak, ez? Behintzet hori bai ahalbidetzen dizuela, ez? Gertukoekin, komunitate hori egin, herriko dinamikak, ez? Pixka bat landu, ezta? Suposatzen dut, sagarraren inguruan badezutela, baina beste hainbeste talde ere badaude, ezta? Elkarte desente dauzkazute Aramaion. Gastronomikoak eta izugarri. Baina, baratze zainena eta suposatzen dut ere elkarte mota ezberdinak daudela. Eta horrek, bilera bat dala eta erabakiak hartu, ezartu, antolatu, ez? Azkenean horrek bermatzen dizue batera bizitzeaten sentsazio hori, ez? Komunitate bat zeaten sentsazio hori. Batez ere lehen aipatu dizuan 3 ekintza horietan, ez? Zera sagardoguna, bai, eta udaberriko loraberri eguna. Izaten dira batez ere ekintza nagusienak. Bueno, guk orain egingo duguna da batu, bai, txerriburua eta gure barazkiak, eta pixka bat osatuko ditugu hemen. Eta hau, apartatu ingo dugu purea prestatzen dugun bitartean. Ondoren gero dena plater ehar baten jarriko dugu, baina bolaxea, prest daukagu. Orduan. Patata, zuek patata ekoizte aldezuean Aramaion? Bai. Ara, ikusten? Bai. Jakin izan banu eskatuko nizkizuke batzuk, Iazkoak izan beharko. Hombre, bai, iazkoak, baino... Normalean Aramaion 2 patata zaio izatea, batzuk patata berriak, orain San Juanetarako... Hori da, sagarra bezala, ez da, Jon Andoni? Bai, San Juan sagarrak izaten dira urteko lehen sagarrak. Hori da, niri asko gustatzen zaizkit oso bixiak dira, eta konpota eta mermelada egiteko ikera errepila gustatzen zaizkit. Hori jendeak baldaki. Ja jende gutxi daki olako gauzak, ez da? Hori da gauzea. Eta patata, zuek patata lantzen dezute? Guk hemen... Patata lehenengoa sartzen da berehala, orain hasita egon beharko luketa hori. Urteko lehenengo patata gari gozoenak eta direnak. Eta gero beste batzuk beranduago etortzen direnak, zail handiagoa urte osorako patatak. Tamainua ere diferentea izaten dute, ondixeagoak izaten dira, ez? Patata berria baino, eta azala ere gogorragoa, ez da? Hor egon dira uda guztia, eta... Bueno, guk hemen, sagarra egingo duguna, txikitu iazu pixkat, aldara, egingo duguna da, sagarra pixka bat oliotan pasa, ze normalian patata pureari botatzen zaio gurina. Bueno, gurina balin badezute, etxean manejatzen dezute, bota dezakitzute baita ere hemen zartagian. Eta goxo hortan pixka bat erregozi. Gaz pitin bat botako diogu, eta bueltatxo bat emango diogu patata honi. Digo, barkatu. Sagar honi, patata eta sagarrakin. Eta hemen,
sagarrak emango dio bixi puntu hori patata pureari, orduan ez diogu gozo gehiago botako. Baina bai, biguntzeko, ipiniko diogu ur pikin bat. Ondo. Eta konpota egiten zen bezalaxe, ezta? Egiten dan bezalaxe. Bueno, batzuk egiten dute, nik nire etxean asko egiten dut, baina gero ez da gutxigo egiten da konpota. Ba, behiratu gaur bertan azokan egon naiz eta erosi ditute pikupasa batzuk eta mahazpasa batzuk eta Bai, urteko iazko azken sagarrak orain diba dituzu? Bai. Eta ez dizkiazuek herri? Bueno, nik honi bai gurutzen goiotela gaur. Bai, Neri azkenean gehien gustatzen zaizkiten sagarrak dia ganbaran negu guztia pasatu duten sagarroiek. Nire sagarroie dira urtebete Zeia daude ura galduta, ximurrak, baino gozoak. nik arbolatik jasotako sagarrak ezin ditut jan. Ai. Bakarrik jaten ditut ja. Ja, ondutakoak. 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 Oire menta barko dugu orduan. horregatik. Sagar madurazioa eta holako gauzak eta... Bueno, jungo naiz nire aramaioa, kimentu gila. Horre bai, Bai, oraindik baditu bat. Bai, nik asko apreziatzen ditu sagarroiek. Gure etxean, Gabonetako konpota alako zea zan, instituzio bat, ia, Ba, orain ere. Egia da, ze ideia ona, sagarraren bueltan biltzea, ze zuk esan dezuna, ez da? Pixka gainbera etorri da, sagarraia aprezio hondirik ez diogu. Bueno, gu alegintzen gara hori. Pixka bat hori berriro ere ekartzen. Hortarako sortu genuen elkartea eta... Nere alabak adibidez bakizuz eskatzen diten? Granny Smith eskatzen dit. Tanik esatik. Granny Smith. Ze granita, ze Smith. Ba, behiratu, gure garai hartan ere, zagarran historia horretan ere, Bai? baserritarra joaten zirenean nire aita, da Bai. hori, azokara joaten zirenean zeharrek hartzen zuten, golden zagarra, eta orduen modan zeuden zagarrak. Denok eroitzen geha modatan. Horregatik orain esaten duen digutenean, zumoiek edo zagardo hori ze zagar motakin egiten. Ba, azoka hartan egun batean, bestean, Hori da, tokatzen da. Hori da, demetio. Horregatik guk ez daukagu zagar zukua mota honetakin egin da baizik eta... Etzeaten monobarietal esatean da, Hola, pixkat denetio. Hori da. Bai, bueno, nik uste neire ez tiki noi pasatzen zitzaiten txikitan, mila lorena gustatzen zitzaiten. Oan ja apreziatzen pixka bakit, ez da bat, o beste, o... Baina bai, hor behar do bere kutsue. Horekak, Baldauk ez zuen horbaitek fintzen dituna sagardoketa. Oaindik ez? Ba, egin ditu ikastaro batzuk eta hori baina. Ikusi nola baietz, Baina, berze. Formakuntza ere orduan, jasotzen dezute? Bai, jaso genuen bere formakuntza hori, baina, bueno. Bai, bueno, sagardo edateko ez da behar. Ze barietate daukazu eta, bai, bakoitza bere baserriaren izena eta... Claro. Eta sin más, ez? Bai. Ez daukagu... Ez da formula sekretu handirik. Ez, Gipuzkoako zagardoa egiteko 4 barietate daude eta horrekin egiten dute zagardoa. Gureak dira, gure zumoak eta gure zagardoak dira... Denetarik. Sagardozalen elkarte hortan, hala ere, Aramaioko udala badago? Bueno, udala berez ez. Bueno, figura bezala. Laguntzaile bezala. Laguntzaile bezala, gure lokala beraiena da eta guzti hori. Bale. Eta beste herriren bateko, edo bakarrik Aramaioko jendian dako... Ez, gure zera, tolarea zabali dago jente guztiarentzat. Bale, ados. Gaur egun hainbat jente etortzen zaigu Bizkaiko herrietatik. Bai, ondo. Gipuzkoatik ere. Oso ondo. Bueno. Baskideak ere baditu hori da, ez da? Bailarako herrikoak eta esan nahi dut. Da zabali dago, gainera, esan nahi dut. Bueno, badakizute, sagarrondoak balin badituzue eta zukua egiteko asmoa balin badizute, sagardoa. Bai. Hortxe, Gu ja, hau bukatzen nahi geha, laster sartuko dugu patata eta purea ingo dugu eta platereratu ingo dugu. Ederto. Bitartean, zuku pixka batean bar dugu, asko izketa indeu, ezta? Hala ba, ointxe gatoz. Jon Andoni, nik usteet, hau, erdizkaia prez daukaula, bai. Sagarra pixka desegiten hasten danean, egiten duguna da, patata egosia bertaratu, eta hau, ontzi baten egin barro alin badezute dena batera, patata egosten jarri, ura pixka kendu eta sagarra gehitu, eta bertan egingo genduke orduntzuk, eraiozu pixkatola, ze izango da patata pure rustikoa, Ez da izango la
pure patata, pasautako, nahi bazue, txikitu. Pasa puresakin, batiorakin, onaizuenakin, bai? Hemen jendeak patata pureai botatzen jo esnea. Izan leike baita ere, txorrotada bat esne bero botatzen badiozu, teksturare launduko diozu egiten. Oso garrantzitsue, patatak ze behar do beti jateko. Gatza, porque bestela, patata gatzipe. Eta nahi asko gustatzen zait, piperra hutxe baita. Ondo. Bakizu, Donostitik gertu gonao, eta sagarroa lehen hau eitea, eta piperra hutxe frantzitik ganez, bakizu. Saskosas, dauzkeunak hor. Orduan, hau ia prest daukau. Jon Andonin beso eharro horrekin, beha ira hor zanpau eta zanpau, marabilloso gaitu behar da, eta guk ingo deuna da. Gure salteatue txerriburuana, hemen pixka bat ipini, etxean ere, hau, maira eraman da, eta patata purea horre baita, eharki ez da? Eta bakoitzak bota dezala nahi dun kantitatea, baino guk hemen, holaxe ingo deu, txukun jarri. Lehen, azenarioare jarri dizueu osagaietan, aztu intzait, porque honekin izketan hasi nahi, eta ja, Bai, gertatzen da. Pentsa. Eta bukatzeko, zemuz, probatu aldezu. Proben behar dira gauzak, probatu egin behar dira. Sagardain aurretio zuke proben beharko zue ba. Bai, lehenengo txorrosta gateratzen dinean, ja... Mostoi, ze hona, gaina bel-beltza ateratzen da. Oxiatta. Bai, baina ze hona, nik beti izatik. Sagardo botila irik eta gero atxalden, baina beltza da, baina erra da, hau. Ez que jende dana botatzeo. A ber, hazen probatzea hori. Erra, probau. Bueno, hoi ez zuen etxen, Honei utzin beharko jo, Aramaioko da, eta utzin beharko jo, baina... Zer nahi zenuen hemen sartuta gero? Hombre, eske... Hori, ez daki korrektoa den, ez? Ez da bate korrektoa. Bueno, gure patata eta sagarpure rustikoa, holaxe, eta, hola, bakizu, zintak iteko, Ze iruditzen zaizu? Itxura... Ondo, hala? Itxura ederra, eta hori orain probatzen dugunean, askoz ere irebaziko du. Jon Andoni Espe, Aramaiotik. Bai. Sagarzalen elkartea. Sagarra omen du degoela pixkat? Nik uste baietz. Nik bai baina zurekin askoz irabazi duela uste du gaien. Bakizu, dano batuta hobea dela. Asuntoa beti hobetu iteala. Lantaldeak beti egotzen du. Beti. Bakarrik itezuna. Balio erantxia Aramaioko zagarrari. Hombre, gure txerriburue, barazki eta sagar zuku ikutxuarekin, eta patata purea baita ere, sagarrarekin. Eskerrik asko, Jon Andoni. Zuri. Gure gana etorri eta zuen kontu guri kontatzea, tio. Ez horregatik. Venga, animo. Nun ikusiko gea? Nun ikusiko garen? Aramaion? Posible da. Juten naizen? Posible da. Ale ba. Irailaldean, han egongo gara. Sagarde unea, akordau. Gero arte.